Bai, bueno, zaila egiten zein ere lehen pertsonan hitz egitea honetaz ez, baina bai uste dut zintzotasuna izan behar dela balore bat ezkerrak oso garbi mantendu behar duena, ez? Zen eta, bueno, guk herriarekin mantentzen dugun dinamika eta dialektika horretan uste dut oso importantea dela nolabait ere jendeak sentiaraztea zu ez zaudela militatzen karrera bat egiteko, ero benetan pasioarekin eta zintzotasunarekin sinesten duzula badagoela alternatiba bat herri honentzat, eta zu horretan eta bizimoduan koherentea zarela eta zintzoa zarela horrekin, ez? Esango nuke horretan Pepe Mujika izan daiteke ikono bat, nik asko errespetatzen dudana, eta nik bezala uste du mundu guztiak, ez? Eta da, esaten duzuna eta egiten duzunen artean egon behar da zubi oso koherente bat, ez? Eta uste dut ezkerrak ezin duela galdu balore asko, baina zintzotasunarena uste dut Euskal Herria Bildun eta Euskal Herrian ezker independentistan oso balore datua dela, eta uste dut jendeak ados egonero ez gurekin badakiela gu zintzoari garela eta apasionatuki ari garela Euskal Herria beste zenatoki batetara eramateko, eta uste dut hori dela balore bat ezin dena galdu. Nik uste dut, nik aukeraz beteriko bide bat ikusten dut, beti ere garbi baldin badaukagu ezker independentista eta Euskal Herria Bildu eta mugimendua orokorrean ez baditu galtzen bere printzipio eta baloreak, ez badu bere konexio herritarra ongi mantentzen, eta horrek ekarri gaitu izatera Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa bozketetan. Hori ondala 15 urte inor gutxi pentsatzen zuen. Horrek suposatzen du gauza importanta bat, eta da jendearen babesa gero eta gehiago daukagula. Horrek irekitzen digu aukerak nazional mailan eta sozial mailan gauzak bestera batetara egiteko. Arriskuak nire ustez egon ere badaude. Eta arriskuak dira, bueno, nolabait ere, beti argi eta garbi eduki behar dugula konbentzionalismoan, konservadurismoan erortzeko arriskua beti egongo dela horrez. Eta nik uste dut Euskal Herria Bilduren etorkizuna eta herri honen etorkizuna bere eskutik eta beste batzuren eskutik etortzerik balin badaka, izango dela guk mantenduko garelako genuinoki garen izaerarekin, gure balore gehituekin, eta horiek dira Euskal Herria, konpromisoa, militantzia, zintzotasuna, eta hortik abiatu gaitezkela. Baina nik uste dut arriskuak egon daitezkela, ez? Eta gu ez gaudela txertatuak arrisku batzuren aurrean, ez? Eta da, nire uste sinpleki esateko, egunen batean jendeak usten baldin badugu beste edozein alderdi politiko bezalakoak garela, gaizki joango zaigu. Baita ere konbentzitu nago urte luze hauetan, eratu dugula kultura politiko bat eta printzipio eta balore batzuk ekidingo dutela hori. Hori da nire ustez importantena.